Zaldibiko udalaren erkarga puntu publikoa martxan da jadanik. Goiener taldetik udala lagundu dugu, bai hornidura elektriko berriztagarria ematetik, bai errekarga puntua martxan jarri arte. Gainera orain, hurrengo urtetarako mantenu zerbitzua ere eskaintzen dugu Goienerretik, beraz, hasi eta bukatu Goiener taldetik ematen dugun zerbitzu bat izan da. Bai, Zaldibiko herriarentzat garrantzitsua da karga puntu bat edukitzea, ikusten dugulako mugikortasun jasangarria bultzatzeko lan horretan edo, administrazio publikoak eredu izan behar dugula. Bai kanpotik datozenei edo bai herrietako biztanleei erraztasunak jarri behar dizkiegu kargatu ahal izateko kotxe elektrikoa. Beste udalei eta beste erakundei zabaldu beharreko mezua nik uste dut argia dela, ez? Kargapuntu sarea ahalik eta zabalena eta osatuena eduki behar dugu, benetan mugikortasun jasangarri horretan denok gure alea jarri behar dugu, eta zentzu horretan guk bidelagun egokia aurkitu dugu Goienerren eta ere berdina aurkituko dugu. Errekarga puntu publikoa instalatzea ez da helburu nagusia, hau hasiera besterik ez da, etorkizuneko mugikortasun jasangarria guztien artean garatu ahal izateko. Guretzat oso garrantzitsua da erregai fosilak utzi nahi duten horien bilagun izatea, berriztagarriak bultzatzeko eta mugikortasun eredu berri bat garatu ahal izateko.